2021ko Getxo Folkean, 3 lan ildo landu nahi izan ditugu. Folkean emakumeek izan duten indarra eta pisua, familia artekotasuna, nola familia izan den transmisiorako biderik laburrena, eta Astor Piazzolaren jaiotzako 100. urteurrena ospatu nahi izan dugu. Eta hortarako ekarri ditugun kontzertuak Anparanoia, musika kultura artekoaren aitzindaria eta emakume boteretsu eta aldarrikatzailea. Carlos Núñez, gaitaren ordezkari bezala munduan zehar folklorea dantzan erabili duena, izugarrizko elkarlanak eta soinu bandak landu dituelarik. Eta Judith Mateo, bibolin jolea, klasikoa eta folka oso ondo uztartzen dituena. Bestetik, familia artekotasunerako Roberto eta Miren Etxebarria ekarri ditugu, oso euskal kulturaren adierazle onak, eta Fabian Carbone eta bitartean taldeak Piazzolaren 100. urteurrena ospatzeko.